Maitia pozezagurtzen dezure torrera, nire bihotza pilpil aurkitzen da zu ikustea. Zorion zu eta maite. 25 urte gurutzaren bila bestaldean etorri zirela. 25 urte agindu judizialik gabe eraman zutela. 25 urte hilkutxa batean itzuli zela. 25 urte eta oraindik egirik jakin gabe. Aitortzari gabe, justiziari gabe. Eta 25 urte gogoratu nahi ez eta ez inaztu. Denbora pasa bai, baina bina desagertzen ez dela. Espainiar poliziek Euskal Herrian behelaino zatiak ere preso hartzen dituzte infernoaren 11. zirkuluan gatigatzeko. Haren heriotzatik 25 urte bete diren egun honetan, omenaldi xume bat egin nahi diogu Gurutzeri, magisteritza ikasetako 31 urteko urnietarrari. Aldi berean, egia aldarrikatu nahi dugu. Egia argitzea beharrezkoa, ezinbestekoa delako, justizia, aitortza eta erreparazioa izango da. Gurutzeri egokitu zitzaion gauzaz, ekaitzak bete-betean harrapatzea. Baina ezin dugu axolagabetasunez tximistak urrun nola erortzen diren begiratu. Norberari jotzen diotenean, erre egiten dute. Gurutzeri bertatua argitzeko eskubidea guztion eskubidea da. Zuretzat nire maite polit paregabea, zutagar maitasunez natorkizu eskaintzera. Euskal Herriko gatazkaren testuinguruan, pertsona asko hil dira azken mende erdian bizi izan dugun konfrontazio armatuaren ondorioz. Pertsona gehiegi. Gure geografian mota askotako indarkeriak egon dira, min eta sufrimendu handia sortuz. Zorionez, indarkeriaren biktima batzuk aitortuak izan dira, eta hala, nazioarteko legediak, nola estatuko naiz autonomia erkidegoetako legeek, ematen dizkieten eskubideak erabili ahal izan dituzte. Estatuaren aparatuek erabilitako indarkeriaren kaltetuek ordea, orain dela 3 urtera arte existitu ere ez ziren egiten. Euskal Herriko instituzioetatik urratsak eman dira norabide honetan, baina oraindik bide luzea egin beharko da gatazkaren testuinguruan, estatuak erabilitako indarkeriak sortutako sufrimendu osoa aitortua izan dadin. Heriotza eta erailketa bakoitzaren inguruko egia osoa jakitera emateko. Poliziaren indarkeriaren biktimez ari gara. Espetxe politikaren, errepide kontrolen, eskuin muturraren, gerra zikinaren, torturaren, hiltzeko asmoz tiro egitearen edota sakabanaketaren biktimez. Eta ezin ditugu ahaztu estatuko segurtasun indarrekin ustezko enfrentamenduetan hildakoak. Estatuak eta haren segurtasun indarrek eragindako heriotza askoren inguruan, gertatutakoaren egia itzalez eta argitu gabeko galderez inguratuta dago oraindik. Kasu horietako batzuei buruz, abian jarri ziren ikerketa bakanek ibilbide judizial laburra edo goraberaz betea izan zuten. Eta ezinezkoa izan zen gertatutakoaren egia jakitea. Kasu batzuetan, froga perizialak ere desagertu ziren. Gaur bezalako egun seinalatu honetan, Urnietako txoko honetatik, Kontxi Igerategi eta baita Julen Irastorza ere gogora ekarri nahi ditugu. Gurutzeren ama eta senarra zirenak. Gurutzeren heriotza iluna argitu gabe, egia ukatuta joan zitzaizkigun. Oholtza honetatik besarkadarik beroena bidaltzen diegu senitarteko eta bere lagunei. Egiari Zor Fundaziotik bertsio ofizialen kutxa iluna irekitzeko eskatzen dugu. Itzal asko daude heriotza askoren inguruan, eta argia behar da. Egia itzaletik argira atera behar da. Giza eskubidei buruzko nazioarteko legediak eta egia ezagutzeko nazioarteko eskubideak ez dute inolako bereizketarik egiten giza eskubideen urraketak pairatu dituzten pertsonen artean. Giza eskubideak berdinak dira pertsona guztientzat, pairatutako indarkeriaren jatorria edozein dela ere, eta pertsonaren kondizioa edozein dela ere. Gure zauriak pixka nintzen lagundu diguzia. Besarkada betzena eman nahi diet torturatuak izan dira guztiei. Gurutzena
Gertatu zitekeen okerrena da, baina milaka dira Euskal Herrian torturatuak izan direla. Eta besterik ez, eskerrik asko.